Zazpigarren eguna Donostiako aste nagusian. Gaurkoan, pirata txikien eguna, kantu jira, Presonaldeko bisabiz bazkaria eta Ernaiko manifestazioa. Astelena biharamun, ezin ez lertzear nago, Sabeleko kalambreak, ezin dut gehiago. Gazer ondo pasatu nun, ura gaua atzokoa, denbora luze batean, gogoratzekoa. Hemen gurekin, buru handia. Eta zer moduz bizi da buru handi bat hemen jaietan? Eta zer egiten duzu buru handi izateko? Berez hori da nerea, Bueno, baina hain behar daka, bera da buru handia. Eta zer ingo duzu, hartuta baten bati jo edo buru handi txintxua zea? Baina begira gauzak zer dira nogeita bigara. Hemen, pirata txiki bat, zer mozea izate pasatzen? oso ondo. Bai, zein dezkute? Okan jolastu. Eta ze joku gehiago egin behar dituzute bai? Ez dakit. Abordatze txikia zer? Zemuzkoa da? Oso ondo pasatzen nahi da. Bai? Bai, Ba, bueno, geho bazkaltzea, bai. Venga, ondo pasau. Agur. Ura gaua atzokoa, Nire partetik oraintzia, buruko minari. Eta zer da mosaiko honen kontua? Bueno, azkenean egon gera 11 jolas desberdinak egiten eta bakoitzak zekan gero fitxa bat jokua edo ariketa ondo egiten bazuen. Ikusia oraindik ez dugula betetzen, orduan zer dago elkarlana baino beagoa, ez zerrez? Orduan orain talde guztiak batera beteko dugu mosaikoa eta gero bazkaltzera. Horre lurrean mosaiko ikusten dugu, baina hemengo aur guzti hauekin mosaiko ederra gaurkoan, ezta? Bai, bueno, eta txaleko berdeekin, alaia, denak aurpegiak margotuta, ez dena gehiago eskatu. Eta eguzkia, hori asko eskertzen dela Donosti. Eguzkia, hortxe. Ba, ondo bukatu. Eskerrik asko berdin. urrengoan emango dut gizon zintzoaren planta, berandu baino lehenago egin beharko dutanka, urrengoan izango da honek bueltarik ez dauka. Eta hemen pirata bihurri gehiago. Zeiten dezute zuek piratak izateko? Ez dakit. Jolastu? Bueno, bai, jolasak eta horrela. Eta beste egunetan zegin dezute jaietan? Dantzatu eta jokuak. Eta musika edo kontzerturik ikusi dezute? Bai. Aldapan gora. Untza ikusten duten? Bai. Eta asko dantzatu zenuten? Bai. Baina hendik hangatzen zaizkizu egunak dantzatzeko, ez da, jaietan? Bai. Neri ez? Ez? No, ze pasatzen da? Kanporazoa zer? Bai, jakara. Bito, benditian horri biltzea da. Bai, lakutzen dut. Bueno, aprobetxatu gaurko eguna eta ondo pasau. Eskerrik asko. Badakizu, etxean gelditu. Zer ondo pasatu nun, ura gaua atzokoa. Nire partetik oraintzia, gripako minari. Astelena biharamun, ezin ez lertzear nago, sabeleko kalambrea, ezin dut gehiago. Eta zuek ze, jaietan jolastea bai. Bai. Bai? Eta zer da gehien gustatzen zaizuena gaurko egunekin? Abordaia. Bai, abordaia. Eta prest zaudete abordairako? Ni bai. Bai, Ze kriston beroa daka.
Bai, alde zutenean uretan. Bai. Bai. Eta ze joko indituzute hemen? Egin dugu gera taldea, osea, gera taldeak eta lehenengo filtratu diogu Carmeni horrela. Gero pasatu ditugu globoko uretak ez esplotatzea, egon gehala 4. Eta baita badu 3 txoriak eta heldu. Hori. Eta ja bukatu ez zute, edo indikan gehatzen zaizue baten bat? Ez dakigu baino badagona dago. Hori da, dagoenean dago, eta zuek ondo pasau. Bale, agur! Maite dut oiukatzea, usu ematea, zure malkagarrian, zuritzea, emozionatzea, zuberetatzea, eta maite zaitut esatea. Ai bexamela, eta pastela, ai bexamela. Ai bexamela, eta pastela, ai bexamela.
Guretzako beti da giro ona, baina gironekin kantu gira ederra, ezta? Edarra benetan, ba. Hori, egualdi zebe laguntzen da. Abesteko da egun ona pasatzeko. Nungo azate zuen? Bueno, nik izate zermukue. Bai, Eta Ermutik etorri zarete edo? Ez, hemen... Paseran? Hemen gauzi jo zu. Eta gaur zein izango da repertorioa edo? Repertorio zuzendari esaten da bena. Guk agitun behar da zuzendari. Bai, baina hori da pixka diktadura, ez? Hemen ez da demokrazia. Baina egon behar da hor giloi bat eta bera eukitzen da. Vale, ordena jar dezak. Hoxe, bera, eskerrik asko. Venga, zuei. Kantazaleen aurretik edo, musikariak zetzate hola, jamelingo txirularia bezala zuen? Ni etxegeani atzo entera nintzen, jotzea torban etxeara, eta bai, tipo horta. Bolo sorpresa. Ume gatzetik, danak heldu gatzetik, eta bai, tipo, txistulari, jamelingo, trikitilarik. Ze garrantzi dauka olako ekimen batek kantuen transmisioa begira? Nik uste dira zerbait oso mantendu beharrekoa eta oso garrantzitsua dela. Nolabait jende helduk hori mantentzen dik, jo gu bereko generazioa, mantentzen dut, eta gero txikiok, ze aurrean zen ikasten duen, ikusi eta ikasu egin behar dira ez, aber mantentzen den dana. Ondo, junda hilena. Bai, En el churro, ¿conoces el churro? Hay que mandar
Ustelduak dauden beha Uda begia Zorzizkigun usta futua Eta uxo zuria Hilko dugu Euskal Herria Aitzakien semea Izurritea barnean daukagu Gure izaera Gogoziko zaitut aberri maitia Beste zikinekin oheratzen bazara Eta hementxe atzian prefabrikatu bat, baina prefabrikatu madarikatu bat, ez? Zer da hau? Ba, bueno, ikusten duzue, hemen daukagu ziega antzeko bat, pixkat irudikatzeko, eta ikusteko, ba, momentu honetan euskal preso politikoen egoera, pairetzen den egoera, eta da, ba, hau da, bizi izan dugun egoera. Bai ez, pentsatzen du jendeako gartzelan dagoenean jendea, bueno, kriston espazio egin dagoela, ez dakit segun ze preso, baina hau da realitatea, ez? Bai, batzuk hori bipe eta hori piztina, hori squash eta alakoak, baina errealitate gordina euskal presoentzat hau da, ba oso ikusten duzu 3 metro oso, gaina oso realista da. Osa, benetan da hori sartzen zaite eta da berdina. Eta gero, bazkaria dakazute bai? Xeat, zein godezute berezitasunen badauka bazkariak? Bai, ba, aurten pasain urtean egin genuen menutale gero, jendea ikusteko barruan ze bazkaltzen genuen, eta bueno, janari nahiko nazkagarria. Eta aurten irudikatu nahi genuen pizkat aurrez aurrek, bisa-bisen hori ez. Eta pizkat ere, gure asmoa zane, pasain urtean izan zen performance, eta bueno, katxondeo gehiago aurten serioago, nahi dugu sozializatu eta ere jende ikustean ze garrantzia dokan presoentzat bisitak, bisa-bisak eta egotea jendearekin eta orduan egingo dugu bazkaritxo bat auzolan moduan paella eta gauza batzuk embutido eta horrela eta pizkat konpartitzea barruan anedeutak eta hori, ez? Baina jendean jabetzeko ze garrantzia doka bisitak eta hori, karo, oraindik sakabanak eta gordinan daukagu, jendea dago oraindik 1000 kilometrotara eta hori, eta bai badakizue, bisitak eta familiak eta hori zepa iratzen duen, baina momentu hortan ere 2 orduko intimitatea eta ze emozioak, ze bizipenak, ze anedotak ere badede ere farre egiteko, porque ere jaietan gaude eta badakigu errealitate gordina da, baina jaiegunean ere nahi dugu pizkat ere jendea ere kontatu ere farrak eta botatzeko badaude ere momentuak, ez dira dena triste eta badago ere beste hori, humoretxoa gara, euskaldunok ere humoretxoa gara. Txarrenean ere humore eduki berda puntu bat. Jakina, batzuta esaten dute humor negro dela, baina nire lagun batek beti esaten du, keba, da, echar humor a lo negro, esaten dan. Erki, ba humore horrekin gauza ondo di joan. Bai, bale, mi esker, bale, aio.
morroia! Eneko goia! Diruaren morroia! Gazteak gara! Ez esklabuak! Gazteak gara! Ez esklabuak! Gazteak gara! Ez esklabuak! Alianza kriminala! Gaurkoan kalera atera gara, azken asteetan jasandako manipulazio eta kriminalizazioen gainetik. Eta argi esango dugu. Donostiarrok jasaten dugun turismo ereduaren aurka gaude. Herritarrongan, langileon bizi eta gorputzetan eragin zuzena duelako. Eta horregatik gaiaren inguruko eztabaida mahaigaineratu nahi izan dugu. Turismo ereduaren aurka gaudela esan dugu. Turistak lehenetsi eta herritarrok bigarren mailako biztanle egiten gaituen ereduaren aurka. Eta beraz, auzoetako egiturak suntsitu eta harreman sozialen ehundura ezinezko egiten duten multinazionalen aurka gaude. Kalean eta kaleaz bizitzen uzten ez digun masifikazioaren aurka. Turisten erderaren ondoan euskara baztertzearen aurka. Auzoetako komertzio txikiak desagertzearen aurka. Herritarron beharrak erantzungo dituzten zerbitzuak alde batera utzi eta turismoan gehiago inbertitzearen aurka. Ernesto Gascoren hitzetan, turismoak aberastasuna dakar gure hirira, eta gainera, lanpostuak sortzen direla turismoari esker. Kalitatezko turismoa deitzen dio honi, baina nork erraparatzen dio lanpostuen kalitateari? Gazteok ondo asko dakigu zein motatakoak diren turismoaren bueltan sortzen diren lanpostuak. Kontratu labur edo partzialak, kontraturik egotekotan. Beltzean ordaindutako soldatak, ordu estrak, askotan kobratu gabe. Gau edo astegueretako ordutegi negargarriak. Eta horiek guztiak gazteok lanpostua lortzeko dugun beharrarekin asetzen dituzte. Gascoren kalitatezko turismoak gazteon bizitzak prekarizatzen ditu nabarmen. Soldata eta baldintza miserable hauekin lehenagotik ere zaila bazitzaigun emantzipatzea, turismoak etxebizitzaren prezioan izandako eraginak ezinezko bihurtzen du. Izan ere, pisu turistikoen eskaintzak izugarri igo du alokairuaren prezioa. Eta ondorioz, ezinezko egiten zaigu gure bizi proiektua gure auzoetan garatzea. Auzo eta herritatik kanporatuak izaten ari gara. Beraz, turismoaren kontura gutxi batzuen poltsikoak betetzen ari diren bitartean, gazteon bizi kalitatea jokoan jarri dute. Ez diezaiotela honi kalitatezko turismoa deitu. Gaurko mobilizazioen bitartez, Ernai Gazte Antolakundeak antolatutako gaurko mobilizazioen bitartez, salatu nahi dugu gutxi batzuei mesede egin eta herritarroi eta gazteoi kalte egiten digun hiri eredu, herri eredu eta hain justu turismo eredu jakin bat. Ikusten dugu, lehenik eta behin argi utzi nahi dugu, hau ez dela turismoaren orokorrean kontrako mobilizazio bat, hau ez da turisten kontrako mobilizazio bat, hau turismo eredu jakin baten kontrako mobilizazio bat. Hain zuzen ere, gutxiengo privilegiatu bat aberastu eta gainontzeko pobretzen gaituen turismo eredu baten kontrako mobilizazioa. Ikusten dugu, turismo eredu honek alde batetik prekarietatea ekartzen duela, horri lotutako lanpostuak aldi baterako zabor kontratuak izaten dira, beltzean kobratutakoak asko, eta ikusten dugu, eta Denis Itxaso hori erantzunez, oilategia denona balin bada ere, oilategi horretatik ateratzen diren urrezko arrautzak gutxi batzuentzat direla, eta datu bat ematerren, 2013 geroztik, zerbitzuen sektoreko soldatak 5,5% jetxi dira. Beraz, gutxi batzuk aberazten ditu, gainontzeko prekarietatearen kontura. Bigarrenik ikusten dugu,
turismo eredu jakin honek emantzipazioa luxu bilakatu duela, eta horren ondorioz alokairuaren eta etxebizitzen prezioak izugarri igo direla. Hirugarrenik ikusten dugu espazio publikoa salgai jarri dutela, eta laugarrenik horrek auzoen nortasuna sekulako galera dakarrela, eta zenbait auzotan parte zarrean bizi delako dinamikak salatu duenez, normaltasunez bizitzea bera ere ezinezko bilakatu dutela. Horren aurrean, herritarron neurrira egindako eta herritarrok erabakitako turismo, herri eta errepublika eredu bat defendatzen dugu, eta horren bidean, batzuek isili nahi balin gaituzte ere, gure aldarrikapena mahaigainean jartzen jarraituko dugu. Jakin badakigulako politika guk egin ezean, gure buruen gain guk geuk erabaki ezean, beste batzuek egingo dutela gure ordez, eta ikusten dugun bezala eta jasaten dugun bezala gure kontra. Beraz, gaztei deia egiten diegu, mobilizazioen bitartez edo bestelako mobilizazioen bitartez, jasaten ari garen iruzurra salatu eta gure aldarrikapena mahaigainean jarri ditzagun, eta denon artean orain eta etorkizun duin bat eraiki ditzagun. Turismofobiaz ahoa berotu dutenengan beldurra ikusten dugu. Beldurra aktibazio sozialari, mobilizazioei, finean sistema zalantzan jarri eta kalera ateratzen den orori, gazteoi. Eta horregatik, mass media osoa gure aurkako manipulazio eta kriminalizazio kanpaina egitera bideratu dute. Gutxietsi eta infantilizatu egin gaituzte, gure argudioak aitzakitzat hartuz. Besteren baten txakurkume garela entzun behar izan dugu, besteren baten agindupean gaudela. Baina gu ez gara inoren menpeko. Gazte konprometituak gara, gazte kontziente eta aktiboak. Ezkerra Abertzaleko militanteak gara, eta kaleetan jarraituko dugu. Zilidagi diren moldeak erabiliz, gure hitza entzuna izan dadin borrokatuz. Haien postaren atzean, auzo eta hiri biziak nahi ditugulako, herria bizirik! Hauxe izan da Aste Nagusiko saioen azken atala. Horrek ez du esan nahi Donostian jaia bukatuko denik, ez da gutxiago ere. Eta Donostiako Aste Nagusia ondoren, Bilboko Aste Nagusia. Aste Nagusiz abiltzatenontzat gomendio bat. Beti eskura eduki berdura eta fruta, eta bertakoa bada, asko zobe.